Kaixo, geuk Ander Martin, Aimar Zebrino, Mark Iglesias eta Jori Zaede Gordoa gara. Eta bertaretxein kantoria errezitatuko dugu, Mikel Laboaren lan ezaguna. Kontiari goraintze. Egun behi bezer bezala, bere zuten ondotik. Jaun kontiak berala, traidore batek bezala. Bezerri, aigu bortala, izuriren izberala. Indazu da zorra, mentura sekolakoa. Bizinenak, oikuken eldu, bazko biaramena. Marizantzen azterra, os mendietan bera. Lakarri bustanoia sartu, da bi belainak erresta. Bustanoe gaztia, enean nahi maitia, itzakunik espalin bada, ene semia joan da. Arriba, hau izirik, ez oto egin igarri. Nire semia bizi balin bada, menturaz mauliala da. Marizantzen azterra, han kontiaren bortala. Ai eta Juana, jundu zuen seme galantza. Eta, ikbaina semerik, berzarretxez berzerik, esperdoi altian dunilik, abil, edaikan bizi. Espeldoiko gestiak, ala sentimendu arbiak. Ila hain, uran uken eta deuser etzakienak. Espeldoiko alaba, Margarita ditzen da. Bezterretxen, oboretik aurkaz biltzen ari da. Espeldoiko bukata, ala bukata ederra. Mauleko